Ureraten harrapatu jazue. Oso ona dago. Eta gainea fresko-freskoa. Baina, pentsatu zuen doiz bat, nondik dator ura? Ederra galdera. Nondik datorren ura? Oso erraza. Naturatik dator. Gainera ez naiz aurkeztu, nire izena Maialen da, eta Manko Edukako hezitzailea naiz. Ura 3 puntu ezberdinetatik hartzen dugu. Bat, Eugiko urtegia, beste bat, Itoizko urtegia, eta bestea, hauxe, Artetako iturburua. Hemengo ura da, euri ura. Nola den euri ura? Mendira euria erortzen da, menditik barruraka ura sartzen da, eta kobasulo moduko batean biltzen da, akuifero deitzen dioguna. Behin akuiferotik ura ateratzeko, leiho moduko bat irekitzen da eta hortik ura ateratzen da, beraz, hemen daukagan. Ur hori, euri ura da. Eta urtegietakoa berriz, Eugikoa eta Itoizkoa, ibai bat da, baina paret bat jartzen diogu aurrean, presa bat jartzen diogu eta hor ura biltzen da. Ikusten duzuen bezala, dena naturatik datorren ura da. Baina naturatik hartzen dugun ur hori zuzenean eran dezakegu? Ez, ura garbitu eta tratatu egin behar da. Non? Araztegi batean. Ui, ez gara araztegire iritsi. Nun gaude? Udarbe ibaian gaude. Bueno, ez nuen ona iritsi nahi, baina hemen gaudenez, hau Udarbe ibaia da. Artetako iturburutik ateratzen den ura, hemendik pasatzen da. Egia esan, Artetako iturburutik ateratzen den ur guztia ez dugu eramaten araztegira arte. Ez dugu dena araztegira bidaltzen, garbitzeko eta gu kontsumitu ahal izateko, baizik eta zatitxo bat, ona bueltatzen da. Ona botatzen dugu, emari ekologikoa deitzen zaio honi. Hau da, emari bat ematen dugu hemen, ibaia bizitzen jarrai dezan, bestela ibaia bizitzik gabe geldituko zen. Horrela ezin da, beraz, emari ekologikoa deitzen da hementxe. Orain, ia araztegira joaten garen, ia, aleginduko gara. Ui, hemen ere ez. Orain bai, orain Egilorko araztegian gaude. Hemen ura garbitu eta tratatu egiten da gero guk eran ahal izateko. Hona bera iristen da Artetatik ekartzen dugun ura. Hemen garbitzen hasteko, puntu hortan hasten da garbitzen. Garbitasuna egiteko 3 fase behar ditugu. Bat, klorazioa, orbean egiten dena bakteriak eta urak dituen bitxitoak edo kendu ahal izateko. Hori nola egiten da kloroaren bidez. Behin kloroarekin horiek kenduta, dekantagailuetara pasatzen gara. Bertan, lokatza edo zikinkeria urak izan dezakeen zikinkeria kentzen dugu. Ura lasai-lasai denbora pixkatean utzi, eta lokatza edo zikinkeria beheruntza joango da. Da, kolakaoarekin gertatzen den berdina. Zuk kolakao basoa mahai gainean uzten baduzu eta komunera joaten baldin bazara, bueltatzerakoan kolakaoa beko partean duzu. Ba hemen, berdin-berdina. Hori da, dekantazioa. Eta azkenik, filtroetara pasatze gara. Hondar filtroetara. Bertan, uretan egon daitekeen zikinkeria txikiena ere kendu egiten da. Ura filtroetatik pasatzen da, eta behekaldetik ura guztiz garbia ateratzen da. Hemen daukagun ura, hondar filtroetatik ateratzen den ura da. Ur guztiz garbia esan duguna. Hemendik, ur hori ur biltegietara joango da. Hemen dagoen ur biltegi batera. Hortarako, kloro pixka bota behar diagun lehen. Hemen dagoen biltegitik, Iruñerriko biltegi ezberdinetara bideratzen dugulako. Eta bidean zehar, kloro pixkat horrek egiten duelako bidean ez bitxitorik, ez bakteriarik, ez hartzea urak. Ura garbi mantentzea beste ur biltegietara iritstzeko. Urra lortzea ez da bat ere erraza. Ikusi dugun bezala tratamentu bat egin behar zaio eta denbora bide luze bat egin behar du denbora luze batean. Beraz, ez dugu alperrik galdu behar, erabili behar dugu bakarrik behar duguna. Zer egin dezakegu? Adibidez, nik zer egiten dut? Bainatu beharrean dutxatu egiten naiz. Baina dutxa txikitxo bat, bai? Kanta batek irauten duena. Eta gero, beste zerbait egiten dudana, adibidez, iturria itxi behar ez dudanean. Hortzak zepilatzen ari naizela,
iturria itxita mantentzen dut. Eta gero, zepilloa garbitu behar dudanean, iturria ireki eta garbitu. Beraz, erabiltzen dut bakarrik behar dudana eta gainontzeko denbora guztien iturria itxita. Ados, espero dut zuek ere berdina egitea. Eta azkeneko gauza, ura erateko eta kaudal ekologikoa mantentzeko erabiltzeaz gain, baita ere elektrizitatea sortzeko erabiltzen dugu, baina hori beste kontua da.